Eusko ikaskuntza, jakitez. Liburu bat irakurritakoan, filme bat ikusitakoan bezala, galdera izaten da, zertaz doa, zein da gaia, eta eskutan dugun liburu honen nondik norakoak azaltzeko eskera egin digu baten batek, eta ohartu gara denbora behar dugula, azalpen hori emateko. Horrela, gertalekuak, Iruña, Itoiz ingurua, baina baita Argentina ere edo itsas Baltiko ere baitira. Lurpean dagoena, urpean gelditu baino lehenago, egungo garaia, egungo personaiak, kazetariak, gerra denboretako krimena, hilketa politikoa, baina behar bada ez, elementu askoren konposizioa da zulo bat uretan izeneko eraberria. Kultura arloan, hemen Euskal Herri Irratian, gaur zulo bat uretan Inigo Aranbarrirekin. Kultur arloa Euskal Herria Irratian Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioa da. Kultur lanen zabalkundea egin nahiak elkartzen gaitu. Susa argitaletxeak udaberri honetan ateratakoa da zulo bat uretan. Inigo Aranbarrik idatzitako eleberria, Iruñan kokatua eta Itoitzen ura hor biltzen hasitako unean, baina urrutiagoko aireak ere badira, eta urtegia ez ezik itsaso ere bada, urpean gelditutako beste batzuk badiren bezala. Hortaz, geuk autoreari, Inigo Aranbarreri berari galdegin diogu, azaldezan zertaz doa, zein da zulo baten uretan eleberri honen gaia? Behin baina berotan esan dut, ez dakidala gaia zein dan. Lehenkoan aipatzen zuen Beña Sarasolak berrian novela morala dela, ez? Eta, behar bada asmatzen du, morala baldin bada personaiek une oro egin behar dutela autu bat biata ituzte eta beti aurrera joko bada behintzat aukeratu behar dute bietako bat eta beti aukeratu behar dute, ez? Etorkinak erabaki behar du edo laketu edo atzerrian bizi. Hau da, personaia guztiek dute une oro zer erabaki, ez? Eta alde horretatik bada morala, eta nik uste dut motorra izan daitekeela personaien etika hori, egin behar hori une oro. Eta nik uste dut novelak horrela funtzionatzen duela, berez. Gaia, ez dakit, nik uste dut azpigai asko ditula, asko eta gai bakarra ez ditzak gauzartuko esaten zeinen. Guk hortaz esanen duguna da, personajeak gertukoak, zurbilekoak egiten zaizkigula, Rotxe kafeterian hor biltzen baitira, edo, zenbaitetan Katatxun edo, eta Santo Domingo la Pampian ere, Rotxaperaino, joan detorriak egiten baitituzte, eta geho, aktualidade periodistikoko gaiak zen izan ere, hor periodistak baitira, kazetari lanetan eta ibiltzen direnak batzuk, Itoitz daukagu baina, baita ere, eta lehen esan duguna, Argentina eta bestea, eta gertukoa, eta urso hurbilekoa, baina aldi berean ere zabala. Hor kontua da, nik uste dut azpian dagoena da, norbait esautzen dugunean, norbait egin denean beti horrek atzean baduela bagaje bat, background bat, eta bere historia du. Eta hemen elkartzen dira, nik uste dut, 2 historia interesgarri elkartzen dira. Alde batetik, kazetari dagokio, aurkitzea Itoitzen dagoen gorpu hori, baina badago beste personaia bat, nik uste dut oso importantea da Oskar Iriarte, jatorriz, Euskalduna, Argentinarra izatez, eta historiak emigrazioak ona dakarrena, eta, horrek ere badu historia bat kontatzeko nik uste dut kazetariari gustatzen zaiona, Imanol Arellanori gustatzen zaiona, eta da bere aitonaen historia, ez? Bere aitonaen historia, La Platako bigarren munduan nik uste dut hemisferion egon zen ia gudu bakarra, ez? Eta hortik abiatuta hor badago beste historia bat, kazetariari hasiera batean interesatzen zaiona, eta gero ikusita eskuartean zer daukan, hau da, Itoitzeko gorpuaren albo batera uzten duena, neurri batean, eta gero badago beste historia bat, eta da, nik uste dut, hirugarren, hor badaude, zulo bat uretan, 3 zulo handi daude uretan, ez da, bat Itoitzen dago, bestea, esango genuke, La Platako guda horretan dagoela,
Eta hirugarren bat ere La Platan dago, baina ja Oscar beraren historia da, eta Argentinako azken diktaurako eta 10.000 desagertuak. Ez nik uste dut 3 hilobi handi daudela ze historia honetan. Puntuak, interesguneak bederen, eta, bueno, tokiak horiek, baina denborak ere, edo kronologia, hor dauden garaiak ere agertuta, mundu gerra, den hasiera, edo diktadura argentinakoa, baina baita, Espainiako errepresio denbora, itoiz baita ere, bez, interesgune horiek, eta, bueno, hor esan barko dugu, gero nola zer txiriko ordatu, edo nola iten den lotura, hor ez dago tramparik, titulotik beretik, eta ontsa esaten nahi zinena, urpean. Bai, urpean. Eta gero gainera, nik uste dut, badagoela, nolait ere memoria eta historiaren arteko borroka bat. Ez da, hori, kazetariaren obsesioetako bada. Esango nuke, bada nolabaiteko nik buruan dudan kazetari romantiko bater irudia, ez dakit dagoen, nik uste dut batzu badaudela. Eta ez hainbeste historia, baizik, historia berak dio zera dela, ez da, zabortegi badela, datuen zabortegi bat, baizik, memoria, hau da, neurri batean memoria berarentzat, Imanol Arrianorentzat, bizidunak eta hildakoak alkarrekin lotzen gaituen zera hori, ez, esparru hori da. Ado, oraindik biziran jendeak kontatzen dituen historia horiek, eta historiara pasatu horretik, zabortegira pasatu horretik, jaso behar dienak, ez da, nik uste dut, berak baduela nolabaiteko, zera bat, egin behar moral bat sentitzen duela, historia hori berak kontatu behar duela, eta ez beste inork, ez? Bestela, historia galdu egingo dela. Informazioak hortaz, horiek nola josita, nola lotuak dauden, zeuk esan duzu horre ere aukera moralak, hautatu beharrak ere badazkatela personajeek, personaje horiek ere, guren bizitza pribatua, batean bintzat apuntatua, bikote krisia eta bestea, eta, bueno, geho narrazio modua ere, eta zaesanen genuke, gertarek aurrera egiteko, teilakatua edo, ez da, gauzak kontatzeko modu horretan ere, nik uste dute zeure estilo bat horre badezula ere propioa. Bai, bueno, nik uste, urtetako lana izan da, idaztea berez azken finean ez da zaila izan, baina urtetan ibili dute buruan historia, ez, eta beti topatzen nuen ian nola borobildu, nola lotu, ez, nik uste dut, historia nagusia, bueno, lehen esan duguna behar bada ez da historia nagusi bat, baina bai mikrohistorio asko, ez, eta hoiek alkarrekin lotzen eman dut denbora desiente ganbaran. Gero idaztea eskura pasatzea, ez zaiten zaila izan, baina urteetako lare izan da, mikrohistorioik nola lotu, historia koherente eta sinesgarri bat egiteko fikzioan. Eta, bueno, fikzioa zaila, egia da datu errealak badaude, adibidez, La Platako zera bataia hori existitu zen, Graf Spee korazatua egia da Bilbon egon zela hemengo blokeo egiten, eta gero bigarren mundu gerran eukizuen beste funtzio bat, eta beste blokeo egitea. Botelienak, askotan nik esan dut gainera, realitatea bera etorri zaidala zera askotan laguntzera, ez, fikzioan. Idazten nahi nintzela, justu agertu zidan, zerako botila famatuak, eskabamendiko botila famatuak, ez, hildakoak botilekin, eta esan duen, bueno, ze elementu polit izan diteken, eta sartu ditut. Juana Ardanazen figura, hau da, gerraosteko Iruñako alderdi komunistaren sare horretan, makiari laguntzen ibildizen sare horretan, eta garbineukan hor bazegoela, behar bada, bueno, beste jeltzalek bereganatu duten historio bat, ia resistentzia bakarra, eta bueno, egon dira beste erabateko resistentziak, eta bat nuen hor historia kontatzeko gogoaz. Eta Juan Ardanazen figura agertu zenean, kasualidad izan zen, baina berrian agertu zen artikulu bat, Amparo Labaska izenekoa, eta kontatzen zuena ia nik idatzia nuena, hau da, kasualidadez hauetako bat, eta esan nuen, jode, hau personaje bera da, eta orduan, ia personaje bera da, eta gero zein, gero ez da egia itoizen lurpeatu zutenik, bueno, itoizko zeran, ustegia, eta barrez, baina egia da, realitate eta fikzioa hor, momentu askotan, ez dakizula zen lurra izaren zapaltzen. Bueno, orduan, zalantza hori eta hor agertzen den, medikuaren figura horrek egiaren antza badu, zalantza pixkat geldi liteke eta tentazio ere ematen du, horrek izen deiturarik ere ezagunik bote duen edo ez da egiten. Ez, medikoen figuran kasuan ez, medikoen adibidez ez. Hor gertatu dena da neurri baten esan dizudan bezala, realitate etorri da fikzioari laguntzera, eta, bueno,
ni oso eroso sentitu naiz alde horretatik. Esan nahi dut, historia hori fikzioa da, baina guzti sinesgarria da, eta 40. hamarkadako Iruñako giroa zeitzen ere kontatzen dizutenak, hori oso sinesgarria da historia hori, ez. Ze gertatu zen, larderiaren zera hori, boterea, Elizaren jarrera, medikuena, hainbat jendeek zegeizki pasatu zuen, eta neurri batean, Imanol Arellanoren lana hori da, kazetariana, historia hori bintzat ez da iala, zera, hilketa horiek ez daitezela, utxan geratu. Gero egia da, legoa esatez dian batek, eta ezurrekin zer egiten dut. Nik uste dut hori dela gutxiena. Ezurroiek gero norena diren, eta nik uste dut berri ere uritara botata gutxineko hori dela. Berak nahi zuen historia kontatu, eta nik uste dut hor dagoela beste giltza bat, eta giltza nagusiata da, ez da inbeste ezurrak ateratzea baizik, historia kontatzea, eta kazetaria eta neurri baten idazlearen lana idaztea da, eta idazten duen neurrian egiten du historia, ez. Eta nik uste dut hor dagoela, ezurrak topatu ez topatu, izan daiteke anekdota bat, baina nik uste dut importanteago dela, benetako historian zer gertatu zen kontatu alizatea, hau horrela eta horrela izan zen, ez. Zulo bat uretan, Inigo Aranbarrirekin ari gara. Kulturarloan hemen Euskal Herri Irratian. Elaberri honetako gertaerak esaten gara, batzuk gertukoa, besteak urrunago, personajiak ordabiltza, euren lanetan, baina euren harreman personaletan ere, oroimena dago historia, baita historiak, eta hori guztia 200 orrialde motzetan sartuta. Densidade handiko liburua da, Elaberri kondentsatua. Bai. Hori nik uste dut batek aurrexia esaten zian lenguan. Honekin nik 800 egingo nukeo, Ana Karenina hainako eta. Egia da. Beste bate, baina ni jabetzen naiz idazteko era diferentea daudela, narratiba bera ulertzeko era diferentea daudela, batzuek den azaltzeutela, baita tabernako elkarrizketa ere, bai, egunon, esena duzu, kafesne bat, eta nik ezingo nuke hori idatzi. Badakit irakurrak ere era guztietako daudela, eta alegindu naiz neurri batean, ni neure buruakin zintzoi izaten, irakurrari dena mamurtuta ere zematen, pixkat, baina ez da ere lan gaitz ikaragarriak eskatzen ere, ez? Egia da, behar bada irakurketa arretatzu atento bat eskatzen duela, baina ez dut uste utxuneak ere inbestekoa direnik galtzeko, ez? Hor, apustu hortxe egin dut. Biarretsua eta exigentea hemen idazlea bere buruarekin da, hainbatian ere irakurleari arretak eskatzen diona, baina interes puntuak ere horietako bada, eta hemen Iruñan ari garenez oso etxeko sentitzen dena, oso etxeko eta oso hurbileko gai ere, irrintzidorria gai, bera ez, egunkari baten erredakzioan gertaturiko batzu badira, eta esan dugu, Aldezarreko ostatu, itoiz hori bera ere, oso etxeko ere da, hemen betzat Iruñeko perspektibatik naski. Bai, eta horre ere badago beste elementu bat, eta behin euska ipatuko dugu, ez kazetaria ze medio eta kazetaria, ez dakigu, baina, fikzioan ikuste dut hori baduela. Hau gertatzen denean, zorionez, kasu honetan zorionez, fikzioan izenean, egunkaririk ez zegoen, eritxi hitzuten, eta berri hori sortu ez zegoen, justu hilabete horietan koinziditzen du. Bate esan, egunkarikoa da, egunkaririk ez zegoen. Baina egia da, ez dakibula hizkuntzata hitz egiten duten, hau da, ni alegin du naiz historia normal kontatzen, euskaraz kontatzen da ez esaten, hau esan zuen gazteleraz, hau esan zuen ez, argentinarrek ez dakit nola hitz egiten, suposa ezakegu erdea zeitze dutela, baina hori kazetari berdin zaiotan, nik uste fikzioan izenean normalidadez izenea behintzat hori onartu beharko benukela, ez. Eta gero egia da, horko beste detaile bat ez, erredakzio horretan sartzen direla, ze hor azken baten dago burruka bat, neurri batean, emigranteak, Oskar Iriartek, leporatzen diona hor, moskortzen dienean, Rotxapeako taberna horretan moskortzen dienean, esaten dena, azken batean piroteknia egiten nahi, iretzak kasetaitza zuentzat, lehen munduan hori da zuen kezka, pantano bat eta ezur batzuk, ez daukazuen beste kezkarik, maite du, eta botatzen dio reprotxe moduan, baina nik uste dut, bera Imanol Arellano ere jabetzen dela zein den, baina berak badaki bere bete beharra hori dela, ez da memoriaren hori. Eta jabetzen da era berean, mundua beste hartaz baten bueltan da bilenean, berea neurri baten txikikeria ere badela, ez? Baina berak egin beharreko bete behar moral hori badu, ez? Eta hor,
konflikto hori badauka lantokian ere, badago zera bat, kazetari bat, justu aidena itoitzena enfokatzen, baina ze gertatzen nahi den ustuketekin eta bar, ez hilerrienekin, baizik, herrien eta bizionen ustuketekin. Eta justu egoten da asalto bat egunkarian, gabaz, inok ez dakiz gertatu den, eta justu eramate duten material bat neskarena eta ez berak esaten du, bueno, ni egiten nahi izan. Ez da zerbitzu sekretu etzatera itezgarri, ez, eta hori datu erreala da. Zulo bat uretan oso aberats da, eta ikusi litekeen moduan ari asko txoditu, eta horietatik bakuitzetatik ere tirakata ibili liteke. Beste bat ere esan liteke, eta gainera euskarazko literaturan oso emankor gertatzen nahi den gaia. Deseosketak, hildakoak lurpetik ateratzen ibili beharrau, lehena doti Cesar Vitoria gintzen. Ze gertatzen zaigu guri, indik lur azpitik eta zurrak eta hilotzak atera beharren ibiltziak. Gatia gertatu zaide oso bat historia honekin, da, berez ezurrau gazian ez zeuden itoizen. Ezurrau gazian busoten zeuden. Hala hasi zen nobela hau. Busotera ere joan ginen, Lasa eta Zabala aurkitu zituzen zulura, dokumentazio lana hartu nuen, eta nik kontatu nahi nuen gure belaunaldiaren historia, neurri batean. Zergatik batzu gauden oain mikrofono baten aurrean izketan, da beste batzuk hartu zuten autu bat, eta orain lurpean dauden. Eta kontatu nahi nuen historia hori. Eta kontatu nintzen gertu egiko historia nuela, eta ezin nuela historia hori kontatu. Gero gainera, justu, aipatu duzu Cesar Vitoriaren novela agertu zen, da esan, bueno, hildakoak momentu zutzingo ditugu. Eta gero denborarekin aldatzen joan da, eta orduan esango nuke hoiek agertu dira, ito izen da beste historia kontatu dut. Baina egia da, badugula obsesio bat gure zurrekin da, gure memoria edo iragan hurbil horrekin, ez. Behar bada, ez dakit egunen batean konpontzen bada, konponduko balitz, ez dakit, hau utziko diogu nonetaz hitzeiteari. Behar bada ez, espainolak ere, esan ez dute zerka zor dago, eta zera ez, badaude autoreak, haiek ere zurren bila gabiltzanak ez, eta bigarren, Jesus barkatu, gerra zibilan gertatu zen, da hartuan nik uste dut, olako egoera bizi dituztenak, beti ezurra dituztela daika. Inigo Aranbarri esan dugu, gurekin hemen zulo bat uretan, Elaberriaz. Novela honen interespuntu batzuk azaldu nahi izan ditugu. Amuaren ondoan da arrainan erakargarri jartzen diren elementu distiratsuen tankera horretan berian. Hemendik aurrerakoa irakurtzia baitago eta hori da. Hemendik egin dezakegun da egiten dugun gomendioa. Irakurtzeko orduan interesgarri, irakurritakoan da erantzun borobilik ez baita galdera irekita utzi eta zer pentsa ematen duen Elaberria da zulo bat uretan. Susa argitaletxeak argitaratutakoa zulo bat uretan. Hemen kulturarloan entzun dugu Eusko ikaskuntzarekin batera Euskal Herria irratian egiten dugun saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.